Kalau Teknikerreko presidentea laguntzen, zinta mosketan egon da, batetik Eibarreko alkatea, baina baita garapen ekonomikorako sailburua eta Gipuzkoako aldun nagusia. Guztiak elkarrekin, egungo egoera edo erronka zailei aurre egiten lagunduko dion enpresa hau abian edo eraikin hau abian jartzeko. Laborategiz betetako 28.000 metro karratu eraiki dituzte berton, eta barruan punta-puntako teknologia sartu dute. Zertarako, enpresak laguntzeko. Gai izan daitezen, enpresak gaur egungo merkatu globalizatuan, kalitatezko eta lehiakorrak diren produktuak ekoizteko. 22 milioi gastatu dituzte, 22 milioi euro, eta 260 lagun daude berton lanean. Esan bezala, hainbat azpiegitura jarri dituzte, baina guri benetan deigarria begitan duzaiu ipini duten bunkerra. Bunker berezi bat eraiki dute erresistentzia probak egiteko. Oso erabilgarria omen da automozioan, aeronautikan eta makina erramienta alorrerako. Bunker hau, esan digutenez, gai da tona bateko proiektil batek orduko 700 kilometroko abiaduran emango lukeen talka eusteko. Hemen berton, gaur goizean, inaugurazio itzaldietan guztiek azpimarratu dute, ez direla benetan ez bat ere errazak bizi ditugun garaiak eta ezinbestekotzat jo dute horregatik ikerketa eta garapena. Hain zuzen ere, eraikin honek edo eraikin honen muina. Beste herrialde eta eskualde batzuetan aintzakotzat hartzen dute eta eredu moduan hartzen dute. Oso ongi baloratua dago eta neurri batean inbidiaz miretsia ere.